Paso doble bat Lasturko plazan, txitxarro irekita egongo baztan, zati bat buruan abarkako nietan. Nuna kanpatu hemen. Aizu parkatu, itxaron, Galdetu egingo dugu ian, aulkiak non jarri ditzakegun, Lasturrera etorri gara, baina halako leku ederrera etorri, eta udako egun itxarren aukeratu dugu. Arratzaldeon, barkatu holan harrapatzea, Hemengoa zarazu? Bai, hemengoa naiz. Itziar, gauza bat, badakizu uda honetan nabilni gentrifikatu gabeko leku lasaien bila eta Lasturrera etorri naiz, baina behitu segurali tokatu zaidan. Egunik honen aukera hau. Nora atera ditzaket nik, Hondartzako aulkibi eta nire nebera nun montatu dezaket zeta? Hemen, Eliza azpian. Itziar, lagunduko zenidake aulkiak garraiatzen? Bai, noski. Aipatu didazu Itziar, auzo bat baino gehiago ditula Lasturrek? Bueno, auzo bera da, baina 3 eremutan dago banatuta. Eta hau izango litzateke Lastur bea. Eskubira, Lasturko taberna daukagu, eta taberna erekin batera, aterpetxea. Interpretazio zentroa eta guzti daukagu. Zu esana Maitane izango. Ez naiz Maitane. Hau bai izango da Maitane. Hemen udarako planen bilela Itziarrek esan dit, aterpetxea eramaten duzula eta hemengo berrizuk ondo dakizula. Bai, bizkatxo bai. Aterpetxera matez aparte bertakoa gera eta gure txoko hau maite degunak eta ezagutzen dugu pixkat bai. Nik bada espadan beti lekuetara noanean uda honetan lasaitasun bila nabil, Hondartzako aulkitxo bita nebera batera ematen ditut eta hor San Nikolaseko aterpea jarri ditut. Eseriko zinateke nirekin berbetan jarraitzeko? Gustora asko, bai. Zerk ekartzen du jendea Lasturrera? Lasturra zerk ekartzen du jendea. Ezagutze estunak, gertutasunak. Kostatikan gertua, maintzen du beste mundu bat ematen du honek, lasaitasunarekin, patxada honekin eta inguru honekin. Pake hau asko eskartzen dute eta nik uste horren bila etortzen diela. Lehenengo aldiz datozenek eta ze gauza azpimarratzen dizkizute Maitane? Nik barruan sartuta daukaten horan jendeak esandakoa da ona iristerak horretan, askotan ez dira Maitane, parece que aquí el tiempo se ha parado. Hori gustatzen zait pila bat. Guretzat ere pixkat horrela izan da gaur eta hori euriarekin etorri garela, baina kotxetik jeitzi eta arnasa. Bai, eta pake hori ez da, lasaitasun hori. Beste zer berezirik badago Lasturko plazan, zezen plazatik aparte? Lasturko plazan, egiturai begira baditugu frontoia eta bestea Lasturko errotak. Eta zu Lasturtarra izan da nire moduko turista bati errotak erakutziko zenizkioke? Gustora asko, Lasturtik ezin da irten errotoiek ikusi gabe. Hau edia errotak, Lasturko errotak, antzina burdinolak izandakoak, eta gero errotak aria eta hartoa iten zan bertan, eta gaur egunen hartoak emakarrik ibiltzen dira. Garai baten familia askoren sustento printzipala taloa izango zen? Bai. Ezo goikolare igoko gera, honen presaketa ikusiaz. Eskerrik asko Maitane hain leku berezi erakustearren, eta gu gaur Lasturren oso gustura egon gara, baina zuek ere ze gustura egongo zeinateketen, baina beti esaten dugun moduan, banan etorri, denok batera ez.